Ba, ondo, azkenean, begira, hizkuntzalari eta euskaltzandi eta euskalari eta hoi guztiei, ba, SMS-etan irakatziko digute zer egin behar den. Hori da, egoera. Hau da, goien, ez gara konturatu hortaz. Da, ez du konturatu nahi. Da, orduan, behean eta behar bada, hoiek egiten dituztenak egiten dituzte, hola, igual, akatz bezala ez, baina markatzen dute bide bat, gainera, ohartu gabe, baina beste hizkuntzetatik analogiaz aplikatzen dute. Seguruenik hori egiten duenak euskaraz bakarrik baleki eluk egingo. Baina nola inguruko hizkuntzak edo beste bat edo bi edo gehiago dauzkan, ba, nik zergatik egiten dut guzti hau, zergatik ez dute egiten horrela. Ba, hori da, hain zuzen, ba, seinale, pozgarri bat, azkenean, ba, erabiltzaile edo iztun ez jakin ez dut esango, baina adituak ez direnak, irakatzeko diote adituei zein dan bidea. Ba, zoriontzeko da, zergatik egiten da hori, laburtu behar da holako, eta laburtu behar hori aurkitu dutenek, ba, soluzioak asmatzen dituzte, eta analogiaz, ba, ez dago gaizki hori. Zuk esan duzu hori, daitor, datsegit, flipat, flipat zurekin, joio, ba, flipat aplikatu du, ba, dakart bezala. Ba, hori horrela bada, ba, dejon deizu lagazte hori. Zerbait ona, dos ona, badakartzue.